28 udalerrik osatzen dute Tolosaldea. Neurri, tamaina eta izaera diferentekuak. Hori da Tolosaldea. Eta horrek egiten du gure eskualdea berezia eta aberatsa. Eusko Alderdi Jeltzaleak lan egiteko modu bat erakutsi du. Konfrontaziorik gabe. Egunero egiten dugun lanarekin, jendearengana joan da, argumentuak mahaigaineratuta, eta batipat esanaz, zuk aukeratu behar duzu. Tolosa, Tolosaldea eta Gipuzkoak 4-5 urte atzera egin behar duten, ala etorkizunera begira jarri behar diren. Hemen modelo bat dago. Azkeneko 40 urte luze hauetan, eraiki izan dena, eredu soziala eta eredu nazionala, txanpon bereko bi alde bezala eraiki izan deguna. Konpromiso politikoa, demokratikoa eta etikoa aldi berean uztarketa hori presentatzen duen alderdi bakarra Eusko Alderdi Jeltzalea da.